Inigo Balerdirekin dago. Bai, EASO Politeknikoan dikon erakundeena pixkat aztertu dugu. Zuretzat zintzuk dira marko honen abantailak edo puntu honak eta batez ere zuek egindako lanean oinarritzen dira. Zezia azpimarratuko zenuke? Bueno, entzako lehenko gauzek aurko gauzik importantena da, euskeraz daula markoa. Hoi da, lehen bizikoaz, euskeraz bizita lanite duerontzako, bestela ja nazkatuta gaude beti erderatik, inglesetik itzultzen ibiltzea. Guk euskaldunok erabiltzeko, ez alperrik usteko txoko baten. Orduan, metamarko bezala hartuta marko hau, hau da, beste marko osatutako edo beste marko erabiltzeko ahalmena emateko marko bezala oso importantea da. Eta euske deskriptore pilo bat, 74 deskriptore zati desberdinetan jarrita, orduan, eta euske ikastetxen lehendik indako lanan arabera, izaten dike, iso 87.000 bat, izaten dike, iso 14.000 bai, segurtasunekin, ze ikusi daukenak, bai, edo ikate heldutasun eredue, edo inda dauzketen lanak, ba euske berrera biltzea, hemen aretuko. Ezaztu, gaitasun digital badala, diskopen jartzen gaitasun digital badala, sortutako materialen berrerabilpenak, Eta gu irakasle bezala gainez, kolaxak iten, ohituta gaude, gure lanetako ba ze hobeto. Egin dugun lana, aprobetxatu dezakegu. Baina gero baita ere, honek joku ematen du ez bakarrik ikateroaren zat, ez da? Ez. Marko honetan nik kontuatu nez, marko honetan gainez zehaztuna da gelan, ikatek gelan, markatzeu ez gestio akademikoa nola eman, baina hasi irakurtzen markoa, hasi deskriptorek ikusten, eta barra-barra hasi nezela lanak banatzen, ez bakarrik ikastetxeko foro edo talde normalai, babaizan zuzendaritza, jalor buru, irakastaldei, tutorei, ikasleei, baizik eta administrazioi de bai. Orduan pixkat ikustea ez dela bakarrik ikateroen lana, baizik eta aldaketa metodologiko badakar pizkila, torrun behar dela denan konkursoa. Eta gero beste gauza importante bat ere, ez dela pertsonaren lan bat, baizik eta erakunde osoarena, ez dela pixkat ikastetxea talde bezala eta... Noski ezek hau, adibidez, ni ikate sustatzaile bezala, ni bakar ikaste bali maiz honekin, jai dauket, ez dien horri implikatzen, honekin jokatu genuen, ino aizat zan, eskatu, proiektu lanbidezik eta saile ordetzako bere deialdeko garaien, eman ziguen, eta baino garbizuken ikastetxek onartzeko, da proiektu aurkezteko bakarreke, proiektuen, bede, oi, barkatu, proiektu horren, bede inkapena, zuzendaritza daitekeen baziola. Klaro. Zer, beste alperatik bezan. Orduan guain, autobalazio bukatze duen, ba, etorreko zaitena da, autobalazioko emaitzan, banaketa ikastetxeko eragile desberdinen artean itean. Hoixe, ba, zorte asko, eskerrik asko, eta aurrera segi. Venga, mila esker.